46. aldiz Tolosa kantuaren hiriburu bilakatuko dela, udazken honetan ere, urriaren 30-etik azaroa bi arte luzatuko dela, eta munduko koro eta abesti eta ahotsen hiriburu bilakatuko duna egun horietaz horietan Tolosa, ez? 14 koro, desberdin, 12 herrialde, nazioarteko herrialde desberdinak hemen honi begira, Tolosari begira. Tolosa, Euskal Herria eta euskera bera, aberratzaren bidez ere munduan jartzen ditugulako, altxor badala eta herri honen daukan kultur dinamismo hori zaindu egin behar dela eta maitatzeaz aparte sustatu egin behar dugula. Aurtengo kartela Txetxo Gaztainagak egindakoa da, Txetxo aspalditik eta kolaboratzailea, laguntzailea, zitekin lotura handia dauka, gehienak Europatik etorriko dira, Bielorrusia, Eslovenia, Espainia, Hungaria, Letonia, Norvegia, Erresuma Batua, Rumania, baita ere etorriko dira Asiako bi, Singapur eta Indonesia, eta Estatu Batuetako bat. Jatorrien eta kalidaden arteko oreka bat bilatzen. Zer mundu hontan ez eta globalizatua egon, oso bitxia da nola mantentzen diran abesteko moduak, herrikoiak leku ezberdinetan. Epaimaikide bezala egongo dira bi pertsona bere jarduera profesionala izan dela ahots taldeetan. Gainantzekoak eskarmentu handia daukate abes batzen eta baita ere konpositore bezala. Epaimai burua Jari Busto izango da. Hor berreskuratu da aspaldian egoten zen ostiral gaueko sesioa eta orduan jende asko jute zen musika folklorea entzutea. Aurten ere horrela jarri dugu eta gure ustez interesgarria izango dela eta Tolosako abes batzen lehiaketak inpaktua daukala ez Tolosan eta Gipuzkoan bakarrik. Arago baita ere Gipuzkoa, Bizkaia, Nafarroan, Kantabrian, Aragoin, egongo diala baita ere zirkuitoko kontzertuak. Guztira, ia 70 kontzertu. Urriak 18 arratsaldeko 7:00 egongo dela Santa Clara elizan Gipuzkoako abes batzen federazioak antolatzen duen topaketa. Aurten egongo dira Oiartzungo eta Lasarte eta Errenteriako bi talde, Oiartzungo Lartaun abes batza eta Errenteriako Oinarri abes batzak, eta gero amankomunean abestuko diren abestiak David Azurza Tolosarrak zuzenduko ditu. Ohizko sesiotik aparte, azaroaren 2 igandea, arratsaldeko 7:00 Bielorrusiako abes batzak San Francisco elizan eskainiko du kontzertua. Musika eslaviarra izango abestuko dute. Eta azaroaren 1 larunbata dela arratsaldeko 8:00 hemen topiken Elena García Korretxerrek Jari Bustok izan duen musika munduan jarduera profesionala jasotzen duen idatzitako liburua aurkeztuko du.